Dista mucho de ser esa ciudad idílica que nos intenta vender Juan Mari Aburto. A día de hoy contamos con una tasa de desempleo por encima del 15%, la más alta de Euskal Herria, y la mayoría de los desempleados en nuestra ciudad están por encima de los 45 años. Udalak sustatzen duen azpikontratazio sistema honen bitartez, hainbat eta hainbat prekarietate arazo sortu izan dira. Hor ikusi dugu nola Bilboko Arte Ederretako Museoan grebara joan behar izan ziren iaz, baita Bilboko Guggenheim Museoan ere. Bilboko Udalaren kasuan gainera oso adierazgarria iruditzen zaigu bereziki emakume langileak dauzkaten zerbitzu publikoen kasua, ezta? Hortxe dauzkagu 0-10 zerbitzua, etxez etxeko arreta zerbitzua, azken finean, emakumeek osatzen dituzten plantillak dira eta horiexek dira hain zuzen ere prekarizatuen dauden azpikontratak. Bilbao a dos velocidades. Este es el modelo urbanístico que tiene el PNV para Bilbao. Y nosotros proponemos otro modelo más equitativo e integrador para todos los barrios de Bilbao. Parte hartzeari buruz hitz egiten du askotan, esaten du bere gobernuak, bere ekipoak nahi duela bilbotarren iritzia entzun, baina bi adibide argi ditugu mahai gainean. Alde batetik dago barrutien araudi berria, nun hainbat alegazio egon diren eta ez dira kontuan izan, eta beste adibide argia izan zen ere PEMUSAren barruan zeuden proposamen ezberdinen inguruan alkateak zer esan zuen, ez? Esan zuen hasieratik ez zirela kontuan hartuko. El PNV ha pagado la proyección pública de un alcalde y de un partido con el dinero de todos los bilbaínos y bilbaínas. Y sinceramente es lo que políticamente creemos. Y nosotros creemos que si el PNV quería hacer ese trabajo, lo tenía que haber hecho con el dinero de Sabin Etxea. No intenten camuflarlo ni vestir esa decisión con un proceso de selección. Por lo menos por respeto a esas 126 personas que se han presentado a un proceso donde tenían cero posibilidades de ser elegidas incluso antes de que empezara.